Guk ezin genuen sinetzi, geneukan sasoiarekin eta gozearekin, aitaren batean bukatu genituen gaietok, entzuten zaio mieli. Baina komeriak ez ziren hor bukatu. Gaietak jan eta gero, ezin zuten lorik hartu marinelek. Egun osoa lorik egin gabe, bigarrenean ere, begirik itxi ez. Eta lanerako pronto, 8 orduz lo egin balute bezala. Hirugarrenean berriz, ezin begirik zabaldu. 3 egunetako logura bat-batean iritsi zitzaien. 24 orduz egin nuen lo. Badirudi gerrako pilotuentzat zirela txokolate eta gaieta haiek eta drogaren bat zuten, gerra hegaldietako ordu luzetan itzarririk eusteko. Raf eko kutsaren pasarteak gure ama kontatzen zuen gauza bat ekarri digo gora. Garai hartan, euskal arrantzaleek itzaz galeren astarnak aurkitzen zituzten maiz itsasoan. Kautxua zen preziatuena. Arraina baino askoz diru gehiago ematen baitzuen kautxuak lehorrean. Kautxu fardelandiak aurkitzen zituzten urrazalean, pitarekin zatitzen zituzten fardelok, eta zatiok eskutatu egiten zituzten arropa zakuetan, gero estraperloan saltzeko. Bigarren Mundu Gerra baino lehen, kautxua zuhaitzetatik ateratzen zen. Brasilen lehenik, Malasian eta Indotxinan, gero. Urregorria balitz legez zaintzen zuten brasildarrek kautxuaren arbola, baina espioi britainiarrek eta frantziarrek aleak lapurtu eta Asiako kolonietan aldatzen hasi ziren. 1942an, Ozeano Bareko kanpainak kautxua egiteko lehengairik gabe utzi zuen AEB-ko armada. Eta orduantxe hasi zen kautxua sintetikoa lortzeko benetako karrera.